Egunon, mil esker prentsa aurreko honetara etortzeagatik. Gaur Euskararen 18. edizioa aurkeztuko dugu. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiegu parte hartu duten kolaboratzaile guztiei. Aurten dakizuen bezala, maiatzaren 15-etik 25-era Euskaraldia ospatzen da, eta Euskaraldia dakizuen bezala ariketa sozial masibo bat da Euskararen erabilera sustatzeko. Bultzada hori emateko Euskararen astea eta faian Euskaraldi horren egunetan ospatuko dugu. Buenos días, eskerrik asko por venir. Hoy vamos a presentar la 18ª Semana del Euskera. Lo primero de todo, agradecer a todos los colaboradores que han participado en esta programación, que sin ellos, pues, esto sería igual un poco también más difícil. Como sabéis, este año, del 15 al 25 de mayo, se celebra el Euskaraldia, que es el ejercicio social masivo para la utilización del euskera, para utilizar el euskera. Con motivo de esa celebración, la Semana del Euskera la vamos a celebrar dentro del Euskaraldia. Y ahora vamos a pasar a presentar un poco el programa oficial. Maiatzak 5, DBH-ko ikasleak Miñan liburua irakurri eta landu ondoren, kulturgunean aukera izango dute liburuaren idazlearekin, Amets Arzayusekin, solasaldi bat egitea. Maiatzak 9, Miñan antzerkia egongo da kulturgunean. Maiatzak 12-tik 30-era liburutegian erakusketa bat egongo da, behi euskaldun baten memoriak. Maiatzak 14, Arkakuso plazan AEKak 6:30 mintxodromo bat antolatu du. Maiatzak 15-ean 7:30 kulturgunean hilkutxa baten komedia antzerkia egongo da. Jarraian, Euskaraldiari hasiera emango zaio, ahobizi eta belarri prest txapen banaketekin. Maiatzak 16, hemen pleno aretoan urtero bezala udalak omenaldi bat egiten dio eragile, pertsona edo euskararen alde lan egiten duen norbaiti. Aurten agerraldiri emango zaio. Agerraldia Nafarroako hegoaldean sortutako herri ekimena da. Nafarroako hegoalde eta erdialdean euskarari hauspo berria ematea etorri den egitasmoarekin etorri da. Jarraian, bertso poteoa 8:00etan egongo da. Joanes Jarregi eta Oiana Bartrarekin. Maiatzak 17, egun potentena izango da. Hasiko gara Pinareretako txango batekin eta txango gidatu batekin ibilbide bat berdeziak antolatu duena. 10:00 izango da eta gutxi gora bera 12 arte iraungo du. 12:30 ordubietara txaranga egongo da kaleetatik, gehi pintakaraz Arkakuso plazan. Txaranga, aurrekaiez txaranga izango da. Ordu bitarditan, Baskaria eretan egongo da. Baskari txartelak www.tafaia.es hartu daitezke eta epea gaurtik, apirilako 29-tik, maiatzaren 13 arte izango da. 3:30 6:30 eretan aurren gunea egongo da. Jokoak eta jokoak egongo dira. 6:30 8:30 puzgarriak eta merienda egongo dira hemen plazan, aurrentzat, hemen Nafarroako plazan. 6:30 8:30 trikidantz Arkakuso plazan egongo da.
Gero, bederatziak eta laurdenetan gutxi gora bera iluntzean zentzuzkoa, eta bederatzi eta erdietatik amaiketara espika taldea egongo da berriro Arkakuso plazan. Hori da gutxi gora bera, gutxi gora bera ez, hori da Euskararen egun potenteena. Gero, maiatzak 20an, 7etan irakurle taldea liburutegian. Maiatzak 21, LH-ko 5 eta 6 ikasleentzat escape room bat egongo da ludotekan. Eta maiatzak 22, herri kirolak aurrentzat Ereta parkean. Ahaztu zaitezatea, escape room gaurtik, plazak bukatu arte, 24 plaza direla, egongo dela, nola esate, irekita plazoa. Eta hori da dena, animatzen zaituztegu parte hartzea, dauden ekintza eta aktibitate guztietan. Eskerrik asko eta zerbait galdetu nahi baduzue. Maiatzak 15 hasten da Euskaraldia eta hasiera emango diogu antzerkia dagoen eta gero txapen banaketekin. Ba, ni ez dakit, Ana, zu ez dakizu ez. Ez dakigu zenbat banatuko diren. Ni orain datu hori zu dakizu 200 inguru. ¿Alguna pregunta más? Bueno, pues entonces eskerrik asko etortzeagatik. Muchas gracias a todas y a todos por venir y damos por finalizada la rueda de prensa.